Mondragon Unibertsitateak gizon eta emakumeen arteko berdintasun plana garatu du eta ekintza planaren barruan dago emakumeen presentzia sustatzea kudeaketa organoetan. Gaurkoan egun berezia izango dugu. Nekane Arratibel, UESiko dekanoarekin igaroko dugu eguna. Agundu postatu edo hemen etxen gozo? Hemen etxon. Gogoratzen naiz, dekanotzako prozesua ireki izanean eta aurreko dekanoa komentatu zianean, zure izena ere hor tartean dago eta preste egongo zinateke, eta nire lehenengo erantzuna izan zen. Baina ni adopzio prozesu batean sartutan nago eta Txinara joan beharko dute ume bat adoptatzera laizter. Eta orduan geldituko bazina. Ez da erraza izaten familia eta lana bateratzea eta are gutxiago etxean bi haur izan da. Gaur ostirala. Eta nora goiaz gero atxaldian? Jakara. Eta guraldi hona itxen badau? Zein biozu? Aito? Tindan. Iztina baina. Kotxi apurtu barik, Nik daukate laguntza handia. Laguntza bizidalako nire bikotearen ama gurekin bizi da. Eta ni normalean goizetan alba dut, saiatzen naiz bilerak 9:30 aurrera edo jartzen. Kargatzen dut pixka bat gehiago goiza beranduxiago hasita, gero arratsaldean lanean beranduxiago arte gelditut eta gero arratsaldean ia senarra arduratzen da gehiago. Orain 2 urte Mondragon Unibertsitatea izan zen berdintasun plana abian jarri zuen lehen goi-mailako zentroa Euskal Autonomia Erkidegoan. Teok badauka plan bat, berdintasun plan bat, garatzen ari direna, eta guk egia esan gestio planean sartuta daukagu. Gaur orain 9:30 bilera badaukat, lankidetzako zuzendaritza taldearekin. Eta gero 11:00 daukat ikerketa eta transferentzia amaiko bilera bat. Maitek esan duenaren ildotik. Norbait, hasi behar da irakurtzen. Eta gaur arratsaldean kasualidadea da, baina ez daukat bulegoko lana besterik. Normalean bilera den bat izatea ez da arraro izaten, baina gaur jai, artean, nire lanak egiteko.